Astapenean ez nekien, hiri edo herri izena zitekeena nondik zetorkidan. Sagarroia epularrera upatzen lagundu nuen eskuz, digustua gaindituz. Ilunpea ulu sufritu batek inarrosi zuen eta oroitu nintzen. Momadairen novela bateko zabajozen lagune baten deitura zen Lukatzukai. Desertuaren erdian txertatua, harri sakratuaren azpian sugeak zigi-zigaka entzuten zirela ekiak erre lurraldea. Zetek bezala 40 urte nituen eta Lukatzukaien urtzekoa zen garai ahantxietako aurra nintzen ni ere. Tasmaniako azken 8 emearen urgentziazko aterpea zena Lukatzukai? Argi zirrintako suzko pindarrak iragartzen zituen ilunpe soardian. Orkatz haragi zingola idorrak martxilikatuz. Perfekto atolek beiot ura edan zuela gogoratu nintzen. Momadairen liburuko perpausak buruzokoan dailu erabiltzeak eta mantra lantzinanteen gisa errepikatzeak onegin zidan. Autoaren ondoan lurasean jarririk ardi marraka haula hautematen nuen. Hauena bidearen ertzeko baserriko zetorren. Orduan, antxiaren minetik mundu bihurtu nintzen, basamortu eta gabetasun ogrokor. Segidan gaz napuzka erraldoian, hortzak landatzeko errabia piztu zitzaidan. Alta etxetik urrun nintzen oraino. Mentalki ere urrunago nazki. Alabaina, Lukatzukai ikur, behialako mundu menperatu, kutsatu, gozaiotu eta baztertua irudikatzen nuen. Oiar neuzkan marraka xumeetan berme. Gau hartan, lurraldetasun kontzeptua birindika aurtiki nuen. Ukamenean finkatu herririk ez zen eraikitzen ahal.